Kartzelatik jaitsitakoan uztarrotzen lehen markak, aukeran getxo tardi ederrak, samurrak eta apartak. Partaldeetan nabilerako herritarrek zalapartak, lau hilabete eta ez detxot jan behar borru patatak. Orduetan bukatzen oidut buenpo bihotzerreakin, erdelari olez ez zulotan, korrokio kaioztakin. Rikitarrak masturbatzen naiz atzapar bihurriekin, sexu gozerik nagoenian, moldatzen naiz beizarrekin. Bela bartzetik ez gaurren gora, betireo hartze bila, oio asuri nahikoa janda, ibiltzea oso zaila. Toki epela aurkitu ezkero, urterongo katramila.